Bai, taldea ondo jokatzen ari da, baina nire ustez puntuak falta zaizkigu eta horretarako lanean gabiltza. Bai, egia esan, bigarren mailan talde guztiak gogorrak dira eta zaila da irabaztea. Bai, egia esan, ba, garrantzitsua da sailkapenean ahalik eta goren egoten, baina pertsonalki ba, norberaren hobekuntza nabarmentzea da. Bai, zubietan indartsu jokatu behar dugu, ondo bilik behar dugu eta hemen etxean puntuak atea behar ditugu. Bai, larun batean aukera aukagu lehenengo hiru puntak lortzeko eta taldea gogoz dago. Bai, ba, hori partida zaila, gogorra, beraiek talde ona dute, indartsua eta bueno, partida zaila izango da.